Etorkizuneko ni maitea. Kaixo, ni naiz, zu. Orain nagusia zara. Zer moduz daude? Atzo pelikula bat ikusi nuen amamarekin. Zure amamarekin. Eta galdetu nion, ea txikitan, berak ere pelikuletako neskak bezalakoa izan nahi alzuen. Esan zidan, ez zuela gogoratzen zer izan nahi zuen txikitan. Baina pelikuletako emakumeak bezalakoa seguru ezetz. Lehen txolinak zirelako ia beti. Eskutitza idazten dizut, handitan zer izan nahi dudan gogora dezazun. Ez baitut amamarena gertatzea nahi. Zer izatea erabaki duzun jakiteko kuriositatea handia daukat. Ni txikia nintzenen. Sorion txizeti ez, apur bat. Berdin du zer egiten duzun, baina zure lanean pertsonei laguntzen nahi dut. Ez dakit zenbat urterekin irakurriko duzun hau. Ez da zer gustatuko zaizun ere. Igual aldatu egin zara. Seguru jende berri pila bat ezagutu duzula. Baina zure lagunak, nire lagunak zugandik hurbil edukitzea espero dut. Mesedez, esan oraindik ere haiekin geratzen zarela. Elkarrekin zaudetenean geldi ezinak zarete. Pixkat buru gogorra izaten jarraituko duzula pentsatzen dut. Gauza justuak ez direnean edo zerbait ondo iruditzen ez zaizunean lagundu egiten duelako. Bai, buru gogorrak izan behar dugu batzuetan. Momentu zaietan edo egoera tristetan sentitzen duzun egin beti. Naiz eta beldur pixka bat eman. Pelikuletako protagonista indartsuenek ere beldurra izaten dute eta ez ezer gertatzen. Eta mesedez, ez utzi jolasteari. Helduak batzuetan oso astunak izaten dira eta. Ni 12 urterekin. Zure bertsio txikia baina amets handiekin.